Eta eskerrik asko lehenengo eta behin Durangoko Arte eta Historia Museo Zoragarri honetako arduradunei. Eta eskerrik asko Paule Sánchez Arieta Araunabeñari, Durangoko Udaleko Euskara Zinegotziari. Orain dela zazpi urte, zazpi, hasi zuen ibilbidea sormen bekak. Eta ordutik oso frutu onak eman ditu. Rol munduan sartu ginen, atopiakoen eskutik. Regetoia euskaraz ere posible dela erakutsi zigun kainakaik. Umeen begiradek beste mundu bat aurkeztu ziguten. Bainole telesailean, hoxe izan zen, politia. Barrakan, barraka bideojokoan ere ibiltzeko aukere izan dugu. Jon Ander Urresti sortzailearen eukaliptuz proposamen esenikoaz ere disfrutatu dugu, eta aurten azokan marrami hau sorkuntza taldeko neskek ia zelango animaziozko seriea aurkezten diguten, hemendik hilabete gutxira. Ibilbide oparo hau egiteko ezinbesteko bidelaguna Durangoko Udala izan da. Sariketa honetan, amabos mila euro, euroko laguntzaren zati handi bat udalak berak jartzen duelako. Horregatik, gurekin batera, euskarazko sortzaile berriak laguntzeko behar izanean sinistu eta ematen diguten laguntza eskertzen ez gara nekatuko. Eskerrik asko. Eta beraz, aurtengo deialdiaren xehetasunak azaldu aurretik, Paule Sánchez Durangoko Udaleko Euskara Zinegotziari emango diot hitza. Aurrera, Paule. Ore handia da niretzat gaur hemen egotie, Gerediaga da elkarteagaz batera, sormen bekaren zazpigarren edizioa aurkezteko. Ekitaldi hau funtsezkoa da Durangoko azokaren barruan, eta helburu nagusia euskarazko sormena sustatzea eta sortzaile berriei euren talentua zabaltzeko erraztasunak emotea da. Hasieratik Durangoko Udala laguntzaile konprometidue izen da beka honegaz, eta urtengue ez da salbuespena izango. Nereak esan dauen moduen, zariaren 15.000 eurotatik arrogagoz udalak 12.000 euro jarriko dago azala iragartzeaz, euskarazko kulturari eta sorkuntzari gure babes osoa erakutsiz. Sortzaile barrien eta euskarazko kultur ekoizpenaren aldeko apustua argia da gurea. Sorkuntzan bidea hasten ari diranei aukerak emotearen garrantzian sinisten dugu. Aurreko diseinoetan kalitate handiko lanen lekuko izan gara, aipatu izan dauz nere ape, artopiak rol jokoa, kainakaren musika, bainolet proiektu berritzailea, barraka bideo jokoa, eukaliptuz, besteak beste, ez da? Proiektu horiek gure sortzaile gazteen talentua erakusteaz gain, gure kultura eta ondarea aberazten da bebe bai. Aurten azokan, argizagi proiektua ezagutzeko aukera izango dugu. Iaz, saritua izan zen aurrentzako animazio seriea. Ziur gagoz, arrakastaukingo dauala, eta gure sortzaileek babes egokiagaz lor dezaketenaren beste eredu bat izango dela. Aukera honetaz baliatu nahi dut, gazte sortzaile guztiak beka honetan parte hartzera animatzeko. Munduagaz partekatu gura dozun ideia, proiektu edo pasiño bat badekozu, hauze da zeure aukerie. Sormen beka da zure talentua erakusteko eta euskal kultura aberasten laguntzeko plataforma bat. Ez itxi aukera pasetan zeure ametsak egi bihurtu eta zeure sormena komunidade osoagaz partekatzeko. Euskara eta euskal kultura gure nortasunaren funtsezko parte dira. Euskarazko sorkuntza sustatzean, gure hizkuntza babesteaz gain, gure kultura indartzen gabiz, eta etorkizuneko belaunaldiek ondare aberatz eta ziraragarriaz gozatu alizateko aukeriebe bermatzen dugu. Horregaitik, dei bat egin gura dutze Durangoko komunidade osoari, ez da? Euskara eta euskal kulturagaz bat egin dagian. Parte hartu, lagundu eta zabaldu gure sortzaileen proiektuak. Alkarregaz, sormenak eta kulturak gure gizartearen oinarri izaten jarraituko daben etorkizuna eraiki dezakegulako. Azkenik, eta benetan,
Eskerrak emon gure deutzadaz Gerediaga elkarteari, urte hauetan egindako lana eta dedikazioagaitik. Elkarlanean jarraituko dugu euskara eta euskal kultura lau haizetara zabaltzeko. Eskerrik asko. Gaur hemen aurkeztuko duguna 7. sormen beka da. Esan dut, 2025ean 60. Durangoko azokan ezautuko dugun lana aukeratu alizateko deialdi egiten gabiltza gaurtik. Aurreko edizioetan bezala, euskarazko sortzaile berriei zuzendutako beka da. Sortzaile berriaren definiziorako aurkezten duen proiektua zirkuito profesionalean bere lehen edo bigarren, hau argi ustean nahi dugu da urtero egiten dugu, baina benetan, izan leike lehena ero bigarrena, eh? Bigarren lana izatea hartuko da kontuan. Eta taldean, zein bakarka aurkeztu ahal izango da dana. Orain arteko 6 deialdietan, beti Durangoko azokako gune ezberdinetan lekua izan dute disiplinei bideratutakoa izan da. Literatura, musika, ikusentzunezkoa, digitala, arte zenikoak. Aurtengo deialdia berezia izango da. Ze ardatza espazio bat izango da. Hauxe, gauden lekua, museoa bera. Museoa bera eta euskara jendea izango da gaia. Interpretazio asko eta ikuspegi ezberdinetatik lantzeko aukera ematen du gai honek. Museoa eta euskara jendea, berriz errepikatzen dut. Esku hartze artistikoen bila gabiltza. Edozein formatutakoa, baina erakutsi du Durangoko museoan, barruan, zein kanpoan erakutsiko dugu. Gaurtik, irailaren 21 bitartean dago epea, proposamenak eta beharrezko dokumentazioa aurkezteko. Hilabete batzuk, irailaren 21. Ibilbide ezberdina duten lagunek osotuko dute urtero lez epaimaikoa. Eta euren erabakia Durangoko azokan jakinaraziko dute komunikabide ontzat antolatuko dugun prentzaurrekoan. Orduan zabalduko dugu nortzu diren irabazleak.